Ofizialki 6 urtekin, honetzez lehenago ja itxinez beti ari nintzela dantzan. Akautu nun ere lehenbizko euskal dantza klasea negarrez. Amari erran nion ez nula nahi bueltatu. Gero baletakin aztin bortz egun ez Donostira. Batxillerra eta gero joan nintzen Bilbora, hasi nintzen ikasten fizika. Nik uste nun izan bartzela nerd kuadrilla batan, aurkitu nun jende pila bat bazula pil bat inkietude artistiko bezala. Bilbon hasi nintzen Matxalen Bilbaurekin. Klaseak hartzen aztin bitan hobi bezala. Berak aipatu zian nahi zuze bestuzu probatzen dantzaz konpainian. Urte hori izan zen gogorra, egunin 8 ordu. Eta behin Dinamarkan nintzela, Jon Mayan deia. Kukaeko zuzendaria. Nio nik usteut Oskara izan dela hori mino gehiago. Nik usteut inflexio puntu bat baita euskal tradizioetan oinarritutako sorkuntza gara ikidean, kriston babesa beti itxin. Denek ez dute izan. Claro. Suerte iguala. Ezan balko duzu. Lagundu behar dudan, ez dudan lagundu behar. Bai, inbar duzu de xente. Bueno, nik uste hau ezaguna duzuela, bai, ikusten duzuen leku hau, Lesaka da, bai, hemen egiten da zubi gainekoa, eta hemen egin dugu hitzordua Martxel Rodriguezekin, dantzariarekin, egun non, Martxel? Zer moduz? Prest nirekin sukaldatzeko? Bai. Ez, nik zurekin. Bale. Bai, prest daude? Bai, prest. Bai, eta erosketak egiten baditugu lehenago? Bale. Horrela, Lesaka, herri zoragarria ezagutuko dugu bide batez. Bai, txikina da, minio polita dakizu. Bai, ezagutzen dut. Bueno, pues hasiko gara, zuk esanen diguzu, nondik? Zer erosi behar dugun pentsatu baduzu? Bueno, joanen gara horrekara dagoela hemendik. Bale. Eta esplikatuko izu didetik ze prestatuko egun gau. Primeran, bagoaz. Bale. Nik egin behar dut zerbait edo, makrobiatikoa dut zerbait jola. Hozin behar dugu arroz gorria, nik egiten dutena da berdurak kotxatu, botako digu tofu pixkot ere, eta gero letxe koko eta kurrikin, zera arroza aparte, arroza inen dugu egosi ikatzuluakin. Zordun gero ideal hartzia, plater batin, arroza, masa hori nasi eta, zi jazta. Egunon. Egunon. Hemen gaude horekan. Horeka, Lesakako horeka. Biharko genuke brokolia seguro. Zanahorio batzuk ere. Hemen dena da ekologiko, bertakoa. Kilometro zero. Kilometro zero, hola guztain zego guri gaino. Hau da, zekizaten duzen arroz gorria. A ber, ze gehiago. Kokonut, letxe de koko. Kokozko esnea. Kurri. Parizko tindu, inbar duguna gara. Parizko tindu? Tindu, rollo hindu. Ta tofu. Pues nik uste nahiko. Zenbat entzat inbar da da. Pentsatuan un lau bos. Vale, ez da. Bira, jendeak izaten du, jazten entzunean, bietakoa, ekologikoa, olako produktuak, beti garezti hau edo. Beti garezti hau edo. Pentsa, bost entzat egin behar dugu eta meiru edo. Pentsa, eh? Oie, bire dena prejuiziuk eta gezurra. Bueno, eskerrik asko, eh? Bueno, Sandra, bone gara. Aio. Lesakan errexada biztapolita, garrotzia, eh? Eta deusen gati. Hori da. Bueno, itxeune bada historia bat. Bai. Valentziaga etorri zan da ona. Eta behin etorri zen Audrey Hepburnekin eta hori, oza... Nix, a ber, zen arratu Lesakarra eta ez di kontatu deus ere. Ez que jena honitzek ez daki hori, eh? Ba, hori zan. Bueno, Martxel, ja, erosketak inaitugu. Bai. Irantzuren etxea ere hartu dugu, bai? Lapurtu diogu, bai, sukaldean. Lapurtu diogu, irantzu laguna du. Eta sartu gara bere sukaldean, bere ez dago, osak egu gure kaxa. Ezan barko duzu, nondik hasi? Lagundu behar dudan? Ez dudan lagundu behar? Bai, inbarduzu de xente. Abai, Tira, hasiko gara, berdurak garbitzen igual. Bale. Importante. Eta nik banatuko dut arroza, bautela neurria jartua. Bale. Hortu duzu nahi bautzu hasi... Bale, nik hemendik garbituko ditut berdura guztiak tita batean, orduan? Bai, eta hasiko gara puskatzen pixkanak. Azkenik lan gehiena duna da hori, berdura puskatzea. Bueno, berdura puskatzen ditugun bitartean, egin duguna da pixka bat zure bizitza eta harakatu. Iruditzen zaizu, Martxel? Bai. Ez, baina harakatu zentzuanean, eh? Claro. Esan duzu beste munduko gauzak eta txukaldatu behar ditugula, eta hori da, zu munduan zehar egiltzen zarelako. Horain, kasualidadez haude hemen Lesakan, baina zenbaten bora ematen duzu Lesakatik kanpo?
urtean, ja? Hauniz, gero eta gehiago gainera. Claro. Azkenen, ja ez dakit non bizi naizen ere. Nahiko nomada bizi naiz azken boladan. Nomada euskaldunak izan gara beti, orduan? Zu ere nomada? Pues bai. Eta lanaren gatik da, osea, que... Bai, badut. Bueno, itxia edo... Bartzelonan, bertze bat hemen, baina azkenin bueltaka. Bartzelonan bat, eta bestea hemen. Hartu behar dizut urpiskot, paratzeko hau... Neri hartu behar diazu edo irantzuri? Irantzuri, irantzuri gaizua. Irantzu gaizua, egin behar dugu denetarik etortzen denean, gaizua. Bueno, jarri behar dut arroza, pixko eta remojo, bere zutzi batko genuen denbora gehiago. Bueno, pues egin dugu... Horregotia pixko bat. Vale. Bueno, momentu honetan esan duzu, zaudela pixka bat oinarri hartuta Bartzelonan. Bai. Bale? Guzti hau hasten da, txikitan, Martxel, hasi zelako, dantzari. Bai? Hasi, hasi zinen, ni hasiko nahi zemen ere, bai. Laban bat. Bai. Bana. Bale. Ai, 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 ai! Ai, un dia mandi. Eka. Venga, nik itula. Venga, ba. Dantzari hasi zinen, zenbat urtekin, Martxel? Ofizialki, 6 urtekin, baina galdetzen mauzu itxin, erraren dizute, mitzez lehenago ja itxin ez beti ari nintzela dantzan, eta... Ah, bai, eh? Enai zinez gelditu. Eta ofizialki, tantirumairun... Ofizialki erra nahi dut, tantirumairun, 6 urtekin hasten gara. Ah, 6 urtekin lehenago, hasten etzaretelako. Hori da. Eta zuia hasi zen itxun, 6 urtekin... Nola moztu behar dugu hau? Ez dakik, ni hasi naiz... Naiz umezala, eh? Dena hola txiki? Bai. Laukik eta? Azalare bai? Bai. Bale. Kuriosidade bezala... Gota, gota. Akautu nun ere lehenbizko euskal dantza klasea negarrez. Zer ba? Pues ez dakit, eman zian... Emozioa? Ez, kontrakoa, ez nula, amari erranean ez nula nahi bueltatu. Ez nula ongi pasatu, ez dakit lotxatu nintzen edo... Ez du zein izten, bai, eh? Eta hori gertatzen da, eta gainera, handi denbora gutxira, hasten zara jazakin da baletakin. Gainera, osea, urte batera, izan zen, dogutxi gora. Eta hori nola ulertu daiteke, gaizki pasatzen duen edo lotxa pasatzen... Ez dakit, pixkan, oza, lehenbizko egun hori izan zen nahiko traumatikoa. Bai? Nio gero amak errantzian, probatu bertze egun bat. Bera ma da nahiko zizainera, halko gozan. Eta... Eta deus ere, errantzian... Joan bertze egun bat, agilaran bigarren egunetik jaun hitz ez hobet, azkenien hartu nion trukua. Oza, eskerrak eman barrizki egu amari. Pues bai. Bai, ez? Bai. Bueno, aitea ere horregonetzen animatzen, ezagutzen dugu pixka. Bai, aitea du gero lan ondila, pues gero baletakin hasi nintzelik Donostira eta joaten nintzen Astin bortz egunez Donostira. Astian bortz egunez, zazpi urte, zazpi zortzi inguru hortan? Zazpi zortzi urtetan onjarbira, minio, bedetzi urtetik amazazpira Donostira, eta... Astian bortz aldiz, oseak taksista lana behartzen hon. Bai. Eta aitea... Gainera txalde guzia, eh? Ateitzen ginen hemendik bost erdita, ikastola bukatuta segidu, eta arratxeko amarrak arte. Ordu batzuketzen nuen denbora askorik lagunekin eta egoteko, Martxel? Eta denbora hori zen solfeo etzelik zen euskal dantza, etzelik euskal dantza zen baleta, eta... Zure izan zara ekintza asko izan dituen aurroietako bat? Bai. Eta damutzen zara ez? Ez. Ez ez da. Esan duzu orduan, ibiltzen zinela Donostira joan ez, zure lagunek zer esaten zuten? Emozionatu behar nahi ez da dena. Ze da? Ah, tipulagatik! Emozionatu! Bai, tipulagatik da! Tipula. Ez? Jo, Martxel! Fil bat, eh? Nahi zu nik moztea tipula? Ez, lasai. Bueno, ze esaten zuten zure lagunek orduan? Ikusten zutenean, lesakan gelditu beharrean, beraiekin plazan jolasten joaten zela, onjarri irata. Beraientzat, bueno, azkenin bat gutxigo, ez? Minio... Bai, bat gutxigo, baino haze bat, ze, ez? Eskerrak badutela kuadrilla mahoa egiara. Hombre, etxe hau zidugut ez. Zaude negarrez, batxe? Egon negarrez fatal. Nahi zu nimo zea? Ez que tipulago da kañero, eh? Nire zu? Bilbar ditz iguala, eh? A ber, txoin, saiatuko naiz, a ber. Ostras. Azten bagara bila negarrez hemen? Imaginatzen zara? Haze itxura egin behar dugun. Bueno, bat jugarra zoiak ere negarrez aritzeko, eh? Bai, uste? Mozioz lehenpi. Bueno, hasi gara. Ikasketak orduan egiten zen ikon lesakan. Bai? Bai, xuritu bertiotok. Venga, ba. Eta joaten zinen atxaldetan Donostira. 19 urte bitarte.
Ez, gutxixego. Ah, gutxixego. Ama, ze, batxillerra arte. Bale, batxillerra non egin zenuen zu, Martxe? Nik Irunen. Irunen. Eta ze berta, batxillerra eta gero? Batxillerra eta gero joan nintzen Bilbora. Ahi? Eta zin nintzen ikasten fizika. Fizika? Fizika. Eta fizika eta dantzak zer daukate aman komunean? Hori da mundu guztia galdetzen diana. Ez dakit. Ez, ez dakit. Gero, bira, denborakin izautot jende pil bat... Hai? Batxuna hobi agitzu desberdina. Eta guartu nahi zen ezela raro bakarra ikintuna gauza bitentik. Raro. Egia da. Nire rara nahi ze. Hasieran mundu guztiak erratzen zen, ez zuen, fizika eta gero dantza... Osa, egia da kostatzen dela enteintzea, ez, minio... Entzun izan dut, ez dakit egia den edo ez, baino hasi zinenean fizika ikasten, bai? Pentsatzen zenuela, zure gelan friki pila bat aurkituko zenitula. Nik uste nuen izan bartzenela nerd kuadrilla batan. Bai? Eta azkenin baizera, osea... Eta ze aurkitu zen nuen, Martxel? Osea, aurkitu nuen jende pila bat, bazula pil bat... inkietude artistiko bezala. Aha. Klarinetista bat, flautista bat, bertze batek idazten zuen, irabazia zituen literatur txapelketak, bertze batek hizkuntza pil bat kontrolatzen zituen, dantzariak ere... Eta besteek ere ala espero zuten? Osea, denak izan zen duten pentsazio hori, eh? Antzekoa, bai. Eta polita izan zen, izan ginen generazio polita egiaran. Hombre, seguro, mantentzen dituzu harremanak? Bai, bai. Ba, eski izan ziren lau urte... Eta lau urte egietan, dantzan jarraitzen zenuen? Ez, uzia zenuen, eh? Lehendizko bi urtetan utzi nuen. Eta hirugarren urtean, jana baitzen nuen behar bat bezala... Behar do, nik zuen. Eta zer da behar du dana? Bueltatzen nintzen lesakara gehienetan, eta azte burutan Euskal Dantzakin bai segitzen nuen. Bai. Baina zu garaikidea utzia zenuen. Ez que garaikidea ez nintzen hasia ere. Ah, bale, garaikidean dantza zen hasi zinen orduan. Bilbon, hasi nintzen ikasten un bitartean. Bai. Bilbon hasi nintzen Matxalen Bilbaurekin, dela dantzari nahiko ezaguna. Bai, bai, bai. Pues berekin hasi nintzen klaseak hartzen, azpin bitan, hobi bezala, deskonektatzea gati baita... Nabaritzen zenun behar zenula bizkoa bai. Dantzako... Eta, bira, puxkatu, ona bai. Eta orduan hasten zara Matxalenekin eta ze gertatzen da hor. Nola pues hor berak ja dantzia naiz eta zu ze osea non etzun ulertzen ongi pues bapatin mutil gazte bat hola eta bazikula za gorputzen azkenen nabaitzen da izan badali moduzu eziketa bat baletakin edo pues hori ikusten da. Dantzia naiz eta ze intentzio duzu eta nire intentzioa zen karrera behintzat bukatzea. Bai. Eta gero, ez nun bertzeri burutan, ez nun pentsatzen dantzari izatea edo... Osa, zuitzer da izen nun orduan irakasle edo... Takit, bai, gero de hecho ikasi nun irakasle izateko masterra. Bai. Eta aprobetsatu nun azken urte hori, Bilbokoa dantzan zentratzeko gehiago. Aha. Eta hasten zara Matxalenekin pixka bat dantzan berriro murgiltzen. Dai. Baina gero hasten zara baita ere dantzaz konpainian, ez? Hor hasten zara ja garaikidearekin, ba, bueno, Matxalenekin hasita gero. Hasita gero, berak aipatu zian, nahi zuzeu ez duzu probatzen dantzaz konpainian. Bai. Dela dantza konpainiak gero eta ezagunagoa egiarran, eta nik ez nuen sekula dituan. Eta joan nintzen arat eta, imaginatu, ni fizika mundutik, azten bitan dantza garaikidea egiten, eta bai, txikitatik banula baleta eta gorpuzkera eta hori laguntzen zela. Bai. Eta, klaro, angelitu ziren flipatuak. Eta hor bada momentu bat, niri atentzioa daitzen didana, karo, zuk hasi zinenean hasieran dantzan, sei urtekin ari naiz, esperientzia txarrura, eta amak esan zizun, bina, saiatu bigarren egun bat, ez dakiz zer, gero iristen zarenean unibertsitatera Bilbora eta dantza erabat baztertzen duzunean, etxekoek ikusten dutenean gainera, ze etxekoek ikusten zuten Martxel eta dantza, dantza eta Martxel biak bat dira. Eta dantza desagertzen da urte batzuz zure bizitzan. Kriston pena. Karo, etxean izan behar da, ez? Pena. Bai, bai. Hainbeste... Ez bakarrik beraiek egon direlako zuri laguntzen, baizik eta ikusten zutelako, ez? Baina, bueno, gero berriro bueltatzerakoan, orduan? Gero, poza doblea. Doblea, ez? Bai. Beti izan dituzu hor laguntzen, esan dezagoen. Kriston badesa beti itxin. Eta hori eskertzen da, ez, gero izautu jut, zauain dantza mundun izautzen du jende pila bat, eta
denek ez dute izan claro. suerte iguala. Justo claro. kontrakoa, guraso pila bat erran ez, joan universidadera ikasi, yeah. dantza mundua ez da segurua. Mundu segururik balda, gutxinez egin dezagun gustoko dugun hori, ez? Bueno. Bueno, eta orduan dantzaz konpainian ibiltzen zara zenbat urtez? Bat. Ah, urte bakarrakin eta gero joaten zara ja? Dinamarka. Dinamarkara. Ba, urte hori izan zen gogorra, eh? Filo eta ujeta, ze imaginatu berriz. Eguneroko rutina hori egunin zortzi ordu. Eriken da lanzaten eta berreko... Hombre, horrela ateratzen dira gero ateratzen diren zenbakiak eta ikuskizunak esan zu. Han, dantza zen zinetela, egin berri izan duzu denetarik. Dentik. Denetarik, baina denetarik horretan dago ere kalean propaganda momentu hori. Nola egiten da hori? Ez? Ikuskizun bat daukagu adibidez. Adibidez, eh? Gaiarren. Adibidez. Bat. Bai. Ez, hori badakidalako egin izan duzuela. Eta orduan, lehenago... Bezperan edo... Bai. Dira, justo Gaiarren dantzatu genuen, bai. Joan ginen, bi egun lehenago hortzegunakin. Bai. Fuebintxoan... Hortara nindoan. Eta? Dantzatzen izan zuten ideaz... Biskot publikoa sortzeko, ze dantzagara ikideari falta zaiona gaur eguna biskot publikoa. Osa, publikoak, animatzea, antzokira joaten, prezioak ere ez dire bajoak, normalin, orduan pues, politikoki ere laguntzen alko zen gehiago, iba kulturala eta harik entzen. Eta izan zuten ideiatako bat zen, dantzapote deitzen zioten. Bai. Bueno, ekimen bat bezala eta ekin genuna zen, boloa genuen irian, bai. Bezperan edo biegun lehenago, ateitzen ginen improvisazio batzuk egitera ostatutara. Eta orduan jendea. Horrek izan behar du, jendearen zan, karo, baina zuek egon entzinete, bat gehiago bezala. Bat gehiago bezala, gainera sakabanatzen ginen ostatun barna, eta orduan jendi, oza, jendik etzun espero. Batean hasten da albokoa dantzan, ez? Hobena zen ikusi jenden arkei. Claro, claro. Zuek guazen egiten zertan ari zinete, baina jendeak batean ostatuan gaude eta hasten dira dantzan hemen. Eta zertzan, gero ikusiko zutenaren aurrera pentsoren bat edo? Bai, oza, improvisatu izaten zen, baina beti ere musika eta mugimendu mota izaten zen. Gerora emanaldian ikusiko zenan estrategikio. Eta jendea unitz emanaldia eta gero etortzen zen erratura, jo, eskerrak ikusi genizuela lehengo egunin ostatun, eta hola animatu gara eta gustatu zaigu, gainera ikusi dugu, claro. han ikusi genuna, ikusi dugu ja eszenan, arropekin, argiakin. Ze polita izanen dan pues, hori, bai. Eh? Hombre, da, pixka bat... Iniziatiba bezala polita zen eta ik. Baina gogorra izanen da, ez? Eske, txaudete, karo, horre antzoki batean txaudetenean edo zaudeten lekuan txaudetenean, zuen argiztapena, zuen jantzia, zuen eremua, zuen eremu horretan txaudete. Baina hori da. Baina kalea ez da oso... kalea da gogorra. Gogorra. Bueno. Baina, bueno. Brokoli antzizio. Ah, bueno, badugu denbora, oraindik, bai. Eta dantzazekin, hasten zara ere pixka bat kanpora joaten. Ez? Dai, izan genekun bolo pila bat... Urte horretan? Dantzazekin izan genuen Europa mailan egiten da lan pila bat. Eta gero esan duzu Dinamarkara joaten zarela. Dai. Eta Dinamarkan hasten zara lanean, eta han utzoaz. Orain Bartzelonan zan bezala, orduan Dinamarkan jarri zenun zure... Dai. Holstebro izena dugun hiri batera joan ginen. Bai. Kopenhagetik ordu batzutara trenez. Herri danez tipikoa, pues, iuna... Claro. Neguan egulde itxarra, neguan lan baldintzak adibidez. Bai, igartzen da batetik bestera? Hori, oza, lan baldintzena da bai. Bertze mundu bat. Ez dituzue baldintza desenteak, Martxel? A ber, ni gaur egun, konsideratzen naiz dantzari freelance, ez dela, egin bai. Dut lan kompainia desberdinentzat. Orduan, bueno, pues, proiektuka egiten dugunez lan, kondiziuk ez dira hainen txarrak, bineo gero bai, izan barra duzu suertia proiektu desberdinetan egon eta agendak ez... Ez que hori zaman izun, kompainia ezberdinekin lan egiteak ere, agenda arazoak sor ditzake. Gure buruko mina undina beti da agendakin. Ja, eta zuek lana eginen duzue, suposatzen dut, nola barruan lan egiten zuen, gehiago
iraila ekaina edo ez dakit nola esan. Uda izanen duzuela askoz ere lasaiagoa, ez? Utsa, orduan ni kalkulatu barra dut adibidez, osea, xoxaldetik. Claro. Kalkulatu barra dut uztaila eta abuztuan ez daudela inbertze bolo, badaude claro. Batzuk, eh? Eta gero eta festival gehiago daude kalekoak. Bueno, osea, Iruñan badugu bat, bueno. Bai. Badaude, eh? Baina, ez da erreza. Lan gehien egiten dugun nilautik dire udazkena eta negua. Eta Dinamarkan zaudela deitzen dizu, jasotzen duzuzuk Jon Maiaren deia? Bai? Zer, karo, zu gero Kukain hasi zinen, ez? Eta nola izan zen momentura? Pues, Kukaiekin izan nun suerte hori, bertze behin izan dut suertea. Irabazten duzun sortea da, bueno, edo zein ez diote deitzen. Ja. Dantzazen nintzen bitartean, bai? Kukaiek izan zitun bideo hiru emanaldi, dantzarietako bat edo lesionatua zegoela, edo bertze batean bertze bidaia batin, eta deitu ziaten ere ordezkapen pare bat egiteko. Vale. Orduan ere kontaktua bazuten. Eta behin Dinamarkan nintzela, Dinamarkan egiten genuen lan, hiru hileko periodotan bezala. Bai, osea, hiru hilabete lan, gero bueltatzen ginen honat, eta ba, genuen hilabete bat edo lanik egin gabe, eta gero bueltatzen ginen. Berriro buelta. Pues, deskantzuan ginen hilabete horietako batin, egon nintzela, por cierto, Iruñako Instituto batin fizika irakasle bezala. Ai, orduan hori ez duzu utzia, erabat. Oiz, hor nago, bueno. Zerrendatan nago, eh? Habe, ira. Aurten ez dute egingo posaketa, baina zerrendatan nago. Eta, instituto horretan zaudela? Jon Maian deia. Ai, ama. Kukaiko zuzendari. Beste, claro. Eta zuk esatu du, bueno, ba, beste ordezkapen bat. Ordezkapen bat edo izango da. Eta deitu zean, eta galdetu zean, nahi zu, Martxel, zer moduz, tal, eta lesakako zako zar bat lortzerik? Eta ni, zertako behar duzu, zako zar bat? Inauteritan ateratzen dira zako zarrak hemen. Eta, bueno, beharra zutela edo ziripot bat, edo zako zar bat, nahi ziotela erakutsi koreografo, Valentziako koreografo ezagun bateri. Eta nik pentsatu, bueno, zerbait izanen dute buruta. Eta ero esplikatu zean ja, pues, bazegola proiektu bat, Valentziako koreografo honekin. Bai. Eta bertan egonen zirela euskal kulturako eta batez ere inauteri giroko pertsonai desberdinak, eta nahi zutela zako zarran irudia agertzea, eta bide nabar nahizula niri nerekin komentatu data aldetik eta behar interesatuko zitzaidan proiektu horretan egotea. Bapatean. Eta hor duen, pues. Eta, pentsatu zenun asko, edo ez, edo... Pues, kasualidadez ere, emakentzean data aldetik, perfecto. Bukatzen un Dinamarkako egia da Dinamarka manula aukera gelditzeko. Jarraituko ez. Inoan, firmatuan una bukatzen zen momentutik, ja. Bi egun eta azten ginen emingua. Osa, izan zen dena nahiko segura. Ba, dituzu hor, zu, Martxel... Aingeru batzu bueltak, ez da? Pentsu zen bat jendek erraten dian hori. Bai, ez? Baina esaten dizut berriro ere, irabazitako aingerua direla. Orduan, azten zara Kukairekin, eta proiektu hori da Oskara. Oskara. Oskara bezala ezagutu duguna, eta Kukairekin azten zara Oskararekin egin duzuena. Edo bintzat, Euskal Herrian, Kukai ezagutzen genuen, dantza garaikidean eta, baina Oskarak eman diona dantzari Euskal Herrian izan da mundiala. Bai. Ez? Ikusle bezala, esaten ikusle dizu. Bezala, eta ez bakarrik sarien aldetik, sariak gero iritsi dire. Ondoren. Eta mundu guztiak, osea, postu gara pila bat, eta egia da sariek eman digutela gero lan gehiago ere, dela eskertzen dena batez ere, eta rekonozimendu hori. Baina nik uste dut Oskara izan dela hori bino gehiago. Zer izan da Oskara, Martxel? Niretzat izan da, niretzat personalki, izan da deskubrimentu bat baita koreografo honek badun mugitzeko estilo horretara. Eta uste dut nire gorputzak inetan nahiko bat datorrela. Bino izan da, nik uste dut inflexio puntu bat baita sorkuntza garaikidea, euskal tradiziotan oinarritutako sorkuntza garaikidean, egon da antes y después. Bai, eh? Bai. Ezke aldaketa asko eman dira, zeren gero suposatzen dute ere, gero, Max sariak iristen dira eta izendatua zara. Dantzari hoberena bezala, ez bakarrik Oskaran parte hartzeatik, ze horre ere izendatua zinen, bai. Baina dantzari onena izateagatik ere. Hori bai izan zen sorpresa, eh?
sorpresa, baina, vale, sorpresa da momentuan, eta gero nola bizitzen da hori. Ez dut esaten Balentziara joatean historia baizik, eta horrek dakartzan ondorioak izanen ditu, ez? Bai, batzu, batzu. Suposatzen dut, norberaren kurrikulunean izanen dela... Bai, nahi, bihurtzen da zerbait mediatikoa, bezala. Guretzat izan zen bat, batean, pues, telebistan agertzeana, jende, bertze sektoretako jendea batean interesatzen da zure lanean, aktoreak eta hala batez ere guk, bueno, antzerki... Bai. Antzerkiak inkezut izan kontaktua ni, eta batin, pues, claro, Max Ariak direnez, artestenikoa korokorrean. Hori da. Pues... Horret izan behar du. Hemen bizitu izan genuen, gainera zen gure Martxel. Ja. Yeah. Claro, eta ari zinen lehiatzen beste bi dantzarirekin oso estilo ezberdinikoak, gainera. Bai, flamenkoa ikonetenak, eta horretaz izan zen sorpresa, nominazioa ja izan zen sorpresa, ze hain estilo desberdinak elkarren artein konparatzea ere ez da erresa. Horregatik. Lagundu zehazonekin, favorez. Ba, hain nintzen mentxatzen, ze ongi ahi den, nor da, bueltaka, bueltaka. Iban etorrian. A ber, hain goduguna da... Bai etzer hori denak neri lurrera. Ez que... Denak batera, ez da? Denak batera, ez da? Jendeak, seguro aski askok badakite, eh? Baina... Zu ikusi zaitugu asko aintzinezko bezala. Zubia, lehen topo egin dugunean hor Zialdoko, nik deitzen dio Zialdoko Zubia. Zialdoko Zubia. Ez dakit horrela deitzen da? Bueno, baina nik Zialdoko Zubia. Zialdoko Zubia da, eta gure etxean Zialdoko Zubia da. Ha, niretzat ere, imaginatu. Bai, horregatik, ba. Hor ikusi izan zaitugu urtez, aintzinezko bezala, kapitain bezala, ez da? Dai. Hori ere, lesakar batentzat, izan eta politia, ez? Bai. Edo ez, ez dakite, eh? Bai, bai, galdetzen bai. Dut. Difenti, bueno, niretzat ez pata antzari izatea, eh? Bai. Erra nahi dute, aintzinezko izatea, ez da izan beresiki dantza, gainontzeko ez pata antzariak izatea minio gehiago ere. Ja. Azkenin da egun hori. Eta bai, da guztaiak zazpiak lesakan badun pisua eta protagonismo hori duzuna egun horretan, eta batez ere ikusi jendia, pues jendeak iz desberdina eta jendia igual urtin zehar ez duzuna inbertze kontakto edo ez duzuna tratoa unitzik sortzen dira emozio momentu handiak egun horretan. Dai, ez da bakarrik zuentzat, bertan zaudeten ontzat. Ikuslentzat ere... Eta kuriosua da, da, lesakan jaio etzareten personak minio izautu duzuenak egun hori, deri sartzen zait, eta ikusten dut ja banda etortzen, ikusten zait justet, eta ja, oio ipurri bat sartzen zait. Eta hori jasotzen dugu, baina jasotzen bai. Balima dugu da, zuek erabat bizi duzuelako. Bai. Bueno, eta bukatu baino lehenago, txoin, hauek zuk zuen. Ira, urten ikusiko dut, lehenbizko aldiz, zen nik dantzaria izatea zaparte, jotzen dut lesakako txistulari talde. Hainekin txistularia zinen, nik, bai, batxe? Txistularia. Ah, bai, ikusetan zaitu. Seguro. Bai. Hortu nik uztaia zazpia bizitu izan dut ezpazen dantza aldetik, txistu aldetik, pila bat urtez. Eta urten, eskatu diot permisoa txistulari zuzendariari. Ezkari. Ezkari. Aurten hartu behar dutela urte sabatikoa, zen ilaztut gehiago dantzatuko, eta urten nahi nun behintzat txistua ez dio. Eta ikusi kanpotik bizitu? Kanpotik edo Zialdoaren gaineko lehiotik. Hori daukazue, leku gainekoa hortik. Privilegiatua. Eta gero ikusiko dut eguna, pues, egonen ez dantzari tatik urbil. Nik erakutsi nahi dizut, San Ferminak aipatu dituzu, eta hemen baditut bi pertsona zapi gorri batekin. Erakutsiko dizut? Claro. Ia zagutzen dituzun? Bertzu dira hauek? Nera arrebatani. Zure arrebatazu, txiki-txikia zineten hemen. Txiki-txikia. Beti elkarrekin, Martxel. Beti. Matxane eta Martxel, Martxel eta Matxane, zer duzue? Pues, eski ezin dizut esplikatu hola bost minutotan hau bineo. Asko da, Matxane asko. Taunit. Bai, ez da. Beti horregon den arreba, laguna... Ez dago emanaldi bat. Bai. Egoa lehen entzut urtin... Eski ez dakitzen bat emanaldi egiten duzten. Ez dago emanaldi bat ez diala idazten. Eta bera beti badaki non nagoen, ze hor dutan den emanaldia, eta bai, ordu erdi bat leheno edo, beti dazten de animo, gaurko nateiko da ongi, eta kriston babesa. Eta... Zuretzako babesa da, bai, eta gainera horren... Gani beretzate. Bai, badaki, bai. Horren beste denbora, claro,
zu beste puntan bizi, osea beste puntan esan nahi dute txalde lesakan. Eta kanpoan egote horrek eta jakitea babes hori daukazula izanen da, ez? Kanpoan nago, baina lasain nago. Bizkarrak ongi babestuak dauzka. Familia zer da zuretan, Martxel? Pues importantena. Importantena. Bai, bai. Eta horrek emozionatzen dut tipula mino behio. Ja, suposatzen dut. Ez da nire intentzioa, eh? Nikuak erri nahi dut. Baina beste bronka txiki bat dota behar dizut. Nik Martxel aspaldi ezagutzen dut, baina enekin ezkondua zinenik. Ezkondua zaude, eh? Nik ikusi dut hemen? Ba, ikut pare bat ezkontza, ja. Hau, nik hau esaten dut. Ja. Hori da gure bertze fazeta bat, lesakako bertze... Baina nomada zarela, egitua zarelako, horregatik. Claro. Nik ez nekien ezkondua zinenik. Hau, zer da hau? Izan zen mundiala. Mundiala? Ez que lesakan inauteriak baute kreston garrantzia, eta guretzat, eta nik bizitzen txut zuke. Bai. Agitzur bildu. Martxel, ematen digu astindu bat guzti honi? Bai. Eginen dugu falta zaigun guztia lasai? Bai? Bale. Bera lasai gatoz, eh? Bueno, Martxel, holako biztak enikun espero, eh? Zetatik gara ekartzen dizuten nik. Ja, ni zukaldatzera banen torren, irantzuk utzi digu bere etxea. Bere etxe. Kertu barko diogu, zure lagun irantzuri. Bai, eskerrik asko, bai. Ere, bai. Bueno, eta lehen esan diazu proiektuko abizi izarela. Ze proiektu dituzu orain? Zer daukazu aurrera begira, Martxel? Bueno, orain gauza honit, egiarran. Lan egiten dut Kukaiekin eta Valentziako kompainia batekin nahiko modu establean. Bai. Gero ari naiz nire proiektu propioa egiten nire mutilakin batera. Bai. Eta hortan ari gara borrokan desente. Hasiera beti gogorra dire, ez? Eta dantza munduan gehiago. Eta bueno, gero lan eskaintza badaude batzuk ezin dire onartu agendagatik, azkenen solapatzen dire pila gauza eta... Bila lehen aipatzen zenuna. Ona da, ezberdinekin aritzea, baina horrek ekartzen dizkizun ondorioetako bat agenda kontua. Osea, ari gara 2020, 2020... Bai. Ze, ongi. Ongi. Nire, karo, galdetzen ari nintzaitzu, epe motzera bezala, baina hori da ja, ebe ertain luzera hitz egitea. 2018, 2019, ja daude nahiko lotua bia. Hori edo zeinek ezin desan. Ez, eta ez nezke jatzen, nio, aldiberin ere, bertigo pixkotere ematen du, ze, ezkenin zure gorputza zaindu, oza, ja, kompromezuak hartzea, haindertze denborara, erlazio handia dokatzu zuk zure gorputzarekin. Bai. Osea, behar duzue egon biak bat. Lesioen beldur eta izaten zara ez? Beti dago hor mamu hori. Baina mamu hori... Baina batzutak nola ez dugun aukerarik ere eritzeko da autonomoa bezala azkenen. Autonomoak ez dira gaixotzen, pues gu igual, ez gara lesionatzen zen. Autonomoak, dantzariak eta amak. Amak ere ez dira gaixotu. Orduan ja ez duzulik aukerarik lesionatzeko ez zara lesionatzen. Bueno, ikusten zaitu zorion txu, Martxel. Egia da? Bai. Zorrela jarraitu, nik eskertu izut pila bat lesakara torri zaren tarte honetan guri ere tarte hau eskaintzea. Nola ez. Eta zu pixka ez gehiago ezagutzea. Beraz, mila esker, bale? Izanen dugu zure berri. Aber gustatzen zaizuna. Hori seguro baiet. Usaia gintzat ona dota. Eta zuek, ba, betikoa, beti esaten dizuet gauza bera. Datorren astean norri izanen dugun jakin nahi baduzue, ez utxik egin, eh? Aio. Eskerrik asko, Martxel. Ai! Eskerrik asko. Homen opa dizut, eta orain jan behar dugu, bale? Berdin.